Kasu honetan, higidura zuzen uniformeari dagozkien grafikoen inguruko ariketak egingo ditugu. Lehenengo ariketa honetan, ematen digute taula bat, zeinetan agertzen den igikare batek denbora tarte desberdinetan, segundu desberdinetan duen posizioa. Eta horren inguruko hainbat galdera egingo dizkigute, abiaduraren inguruan, desplazamenduaren inguruan eta abar. Horretarako egokiena izango litzateke grafikoa irudikatzea. Denbora beti ere horizontalean irudikatu egiten da eta posizioa vertikalean. Hori dela eta, isa ardatzean idazten ditugu, hemen ditugun segunduak 0, 2, 4, 6, 8 eta I ardatzean irudikutzen ditugu posizio desberdinak. Gero, hauxe ulertu egiten da puntu modura, bai, bikote puntu modura, beraz, 0, 0, hemen dagoena, 2 segundutan 10 metro edo posiziotan dago, puntu bat, 4 segunduan 20 metrotan dago, beste puntu bat, 6 segunduan 30 metroan dago, 8 segunduan 40 metroan dago. Hainbat puntu ditugu, lotu egiten baditugu, badaukagu ondorengo grafikoa. Eta orain, hemendik abiatuz, erantzungo ditugu galderak. Vale. Zein izan da lehenengo 2 segundutan ibilitako distantzia? Zertan fijartu behar gara? Segunduak x ardatzean daudenez, lehenengo 2 segundutan egindako distantzia edo posizioa 10 metro. Ze abiadurarekin? Hemen ez daukagu irudikatuta abiadura, horretarako formula erabili beharko genuke. Abiadura berdin, ibilitako distantzia, zati denbora. Ibilitako distantzia lehenengo 2 segundutan 10 metro. Zati denbora, 2 segundu, 10 zati 2, 5 metro segundu. Zenbat desplazatu da azken 2 segundutan. Azken 2 segunduak hauek dira, desplazamendua mugitu da 30 metrotik 40 metrora, hortaz hemen desplazatu da 10 metro. Ze abiadura eduki du azken 2 segundu hauetan. Abiadura berdin, ibilitako distantzia eta hemen egin ditu 10 metro, zati denbora. Hemen dikona pasatu dira 2 segundu. 10 zati 2, 5 metro segundu. Eta desplazamendua totalean, hemendik hona arte 40 metro. Zein izan da abiadura totala? Ibilbide honen abiadura totala kalkulatzeko egingo duguna da. Ibilbide honetan ibilitako distantzia, hau da, 40 metro, zati zenbat denbora behar izan du 40 metroiek egiteko. 8 segundu. 40 zati 8, 5 metro segundu. Orain badaukagu beste grafiko bat, apurtxu bat osoagoa dena, eta hemen 3 tarte edo 3 mugimendu desberdin ditugu. Hemen mugitu da era batera, hemen beste era batera, eta azkenik hemen beste era batera. Vale? Eta hainbat galdera ditugu, erantzungo dituguna. Zenbateko distantzia egin du mugikorrak lehen 8 segunduetan. 8 segundu, zenbateko distantzia egin du 40 metro. Ze abiadura tarte horretan? Abiadura da, ibilitako distantzia zati denbora. Beraz, lehenengo 8 segundutan, ibilitako distantzia 40 metro, zati 8 segundu, 5 metro segundu. Zenbateko distantzia egin du 8 segundutik 14 segundura. Hemen fijatzen bagara, 8 eta 14 artean, beti mantendu da 40 metroan. Hau da, beti leku berdinean egon bada, ez da mugitu. 0 metro egin ditu, ez da mugitu, egon da geldi. Hemendik ona, hau da, 6 segunduetan, geldi egon da. Zer abiadura eraman du? Geldi egon denez, ez da mugitu, beraz, abiadura 0 metro segundu. Zenbateko distantzia egin du azkeneko 2 segundutan. Azkeneko 2 segunduak 14tik 16 hemen. Eta ze distantzia egin du? Hemen dikona, ikusten dugu 40 metroan zegoela, 20 metrora jaitsi da, 20 metro egin ditu.
Eta ze abiadura eraman dut arte horretan? Abiadura, ibilitako distantzia zate denbora, non amaitu du? Hemen, 20 metroan. Non zegoen? Hemen, 40 metroan. Denbora, 2 segundu pasatu dira. Egiten baldin badugu hau, emaitzak emango digu negatibo, baina ez du sola. Emaitza negatibo batek adierazi nahi duena da atzerantza datorrela. Egikaria atzerantza dator. Zein izan da mugimendu honen bataz besteko abiadura? Horretarako egingo duguna da fijatuko gara totalean ibilitako distantzia, eta ibilitako distantzia izan da amaitu da 20 metroan, eta irten da 0 metrotik, beraz, 20 ken 0 zati. Zenbat denbora behar izan du, 16 segundu, egiten dugu zatik eta 1,25 metro segundu. Zer izan da egindako ibilbidea? Hau da, zenbat metro egin dituen. Hemen 40, hemen ez da mugitu, eta hemen egin ditu beste 20. Atzerantza, jatorrirantza izan bada ere, egindako distantzia bat da. Beraz, ibilitako distantzia bat denez, kontuan hartu behar da, modu positiboa. 60 metro egin ditu. Eta desplazamentua, hasiera eta amaierako posizioen arteko distantziarik laburrena, edo pasatu dena, egin dituen metroak, 0-tik 20-ra, 20 metro. Eta azkenik, beste bat daukagu hemen, enuntziatu batekin batera datorrena, baina ez da beharrezkoa, ze hemen ulertu egiten da zer den gertatzen dena. Horrekoaren oso antzekoa. Zein izango da posizioa 12 segunduan. 12 segunduan, 16 segunduan, 500 metro. Zein izan da egindako ibilbidea? Ibilitako metro guztiak kontuan hartu behar dira. Hemen dikona, 200-dik 500-era, 300. Hemen ez da mugitu lekuz, eta hemen dikona, 500-etik 300-era, hemen egin ditu beste 200. Totalean 500 metro. Desplazamentua, hasiera eta amaierako posizioen arteko distantzia. 200-garrenean hasi bada eta 300-garrenean amaitu bada, 100 metro pasatu dira. Beraz, 100 metro. Tarte bakoitzearen abiadura. Lehenengo tartea hausi izango litzateke, beraz, abiadura. Ibilitako distantzia zati denbora. Lehenengo tarte honetan, amaierako posizioa 500. Hasierakoa 200. Eta kostatu zaio 12 segundu. 500 ken 200, 300, zati 12, 25 metro segundu. Bigarren tartea hauze litzateke. Hemen ikusten dugu ez dela lekutik mugitzen, beti dagoela 500 metroan, hortaz, ez denez mugitu 0 metro segunduko abiadura. Eta azkenik, 3. tartean, egindako distantzia zati denbora, amaierako posizioa 300, hasierakoa 500, beraz, 300 ken 500. Eta, zenbat kostatu zaio ibilbidea egiten, 16-tik 24-ra, egiten dugu kenketa 8. Minus 200 zati 8, minus 25 metro segundu. Abiadura negatiboa da, jatorri punturantza itzuli delako. Zein izan da bataz besteko abiadura? Hartuko dugu ibilitako egindako desplazamentua, 300-en amaitu da, 200-dik hasi da, beraz, 100, zati, zenbat denbora pasatu da, 24 segundu, 4,167 metro segundu.